Luziferrek ere badu bere lekutxua obra honetan. Ez Luziferrek bakarrik, Beltzebuk eta Asmodeok ere euren papertxoak dauzkate. Entzun, entzun. Izanik infernuko printzea handia, demonio guztien agintaria. Ni orain indarbaga, ni orain loturik. Zeina bazter batean jaioagatik, Lucifer, arroputz handikia. Non da antzinako iregrina, pena garratz errabia. Tormentu handiek erretzen didate errai guztiak. Ireki bedi lurra irentxinadin. Sekula hainbat pena ez dut eduki. Ene infernua dago Belenen. Enaiz ausartzen gaizki esaten, andere birtute dun. Zer esango dut, gaizki nahi arren esan ezin dut. Andere birtute dun, haiene tristea, andere guztien artean kulpagabea, dontzeila dagoela semea egindu. Nik ezin aditu dut misterio hau. Handago, agure bat ez mundukoa, gura nukeena baino santuagoa. No naiz Asmodeo, no naiz Beltzebu, unetxo honetan favore egidazue. Favore infernua, favore, favore. Lagun izango dugu Herodes errege. Zierra, zierra, gerra, gerra. Bukatzeko, antzerki lan honetan, ekintzaren eragile eta ardatz den Grazioso aurkeztu behar da nahita ez. Bera da, errealitatearen berri ematen diguna. Pertsonaia hau, Espainiako teatroan ere ezaguna da, figura de donaire esaten zaio. Entzun, entzun! Lian Lambere, Lian Lambere gauaren alegrea. Lian Lambere gauza ona duk buzkan zondo betea. Lian Lambere, hemen datoz 10 libra okela. Lian Lambere, bira ogura ez dela ene sabela. Lian Lambere, bainik ekarri presentean neurekin. Gezurri bat ere asmatu baga, 7 pitxarra txakolin. Afaritako ez dadila falta arrain zabala saltzan. Saltzatako zeruak jakin zenbat intxaur jo ziran. Lian Lambere, Lian Lanere ondo nago kontuan. Saltza xaiten, hiru motrailu pedaza du nituan. Lian Lambere irentsi ditu 100 gaztaina. Egia da eta hartu zituen lagunbik garaubana. Sagarrak ere ez ziren falta nispero ustelen ondoan. Lian Lambere goraino betea ene sabela gaur ondo. Ogiak ere baziren 3, bakoitza 4 librakoa. Lian Lambere etzegoela geldirik orduan ahoa. Lian Lambere, etxetik nator egiten paseoa. Lian Lambere, dileritzeko neure afari puska. Lian Lambere, Lian Lambere.